gaur elkarrizketa bat engo dugu, hemen anartxekin dago, eta bueno, ni Malen naiz. Kaixo, Malen, kaixo. Bale, lehenengoz, zer egin nahi duzu zure bizitzan? Nire bizitzan gustatuko litzaidake hasieran karrera amaitza eta gero aurrerago lana bilatza hedabide baten, baina garrantzitsua niretzako nik uste dut postasuna lortzea da. Hori da nire eginkizun nagusia nire bizitzan. Ondo. Eta zure asteburuetan ze gustatzen zaizu eta zure aisialdian eta holan ze Normalan ez dut gauza askorik egiten, saskibaloia utzi nuen, eta orain umeen talde bat daukat eta parteak izaten ditut asteburutan, eta hori, eta nire denbora librean lagunekin egoten naiz, baina ez dut askotxo egiten. Eta orduan, zure lagunekin ze gustatzen zaizu egitea gehien? Normalean haiek egoten naz gure lokalean, eta hor gaude hitz egiten, pintxoak jaten ditugu tabernetan, eta askotan farra gauetan, baina normalena. Osea, orduan esan dezakegu zure gustatzen zaizuna dela festetara joatea eta zure lagunekin egotea? Bueno, festetan ez, haiekaz denbora izatea, hori da. Eta orain, gaiez aldatuta, zein da zure janagirik gogokoena? Beti izaten dut berdina, asko ditut, baina beti hamburguesak nire topean daude, onenak dira, eta gainera asko poratu ditut. Eta orduan, esan behar diguzu zein den zure jatetxerik gogokoena? Arazoak izango ditut esateko, baina niretzat Kabieja taberna hamburguesarik onena dauka Bilbon, niretzako hori da hoberena. Eta komentatu duzu saskibaloia utzi zenuela, baina dago kirolen bat gustatzen zaizuna ere? Ez, beti denik egin dut saskibaloia, eta orain gimnasioan nago, baina ez dut normalean askorik egiten, saskibaloia bakarrik. Ondo. Eta bueno, beste gai bat mailaratuz, zein da zure film gustokoena edo telesairen bat daukazu holan gustoko zaizuna? Egia esan da ez dut ikusten asko telebista eta duela asko ez dut ikusten ez Netflix ez ezer, baina niretzat beti izan da Stranger Things seria, niretzako beti izan da onena, oso interesgarria da, ikusten da haien bizitza eta niretzat onena da. Eta gustatuko litzaizuke herriren bat bizitatzea edo exotikoa edo? Bai, nahiko ondo nago hemen, egia esan da, baina hartuko banu bat izango zen Tailandia adibidez, haien kultura oso ezberdina da, paisaiak eta oso politak dira, eta gustatuko litzaidake horrelako tokiren bat bizitatzea bai. Eta amaitzeko, gustatzen zaizkizu sare sozialak eta zein da zure sare ohikoena edo gehien sartzen zaren sare sozialak? Egia esan da ez ditut gustuko, niretzat oso arriskutsuak dira, eta ez ditut asko erabiltzen, baina normalean gehien erabiltzen duan sare soziala Instagram dela uste dut. Eta bertan besteen momentuak eta partekatzen dituzten historiak ikusten ditut. Baina egia esan da ez ditut asko erabiltzen, baina Instagram izango zen gehien erabiltzen duen. Bai, gazte guztien. Bai, normalean denok erabiltzen du berdina. Hori da dana. Eskerrik asko, Malen.